aberri egunau sortzi mila lagunetik gora izan gara, deitu dugunok. Eta erantzuna ere halakoa izan da, sorionak guztiontzat. Eta txalo zaparrada bat eskatu nahi dizuet, astebete hauetan lanean aritu eta oraindik ere gauera arte lanean arituko diren guztientzat. Bere lanari esker ospatzen ari garelako ekitaldi historikoa. Gaur, egun handi honetan, urrats handi bat ematen ari gara. Udaberriak, inguru guztiak, mila kolorez, margosten dituen bezalaze, kolore guztietako independentistok, margostu dugu aurtengo aberri eguna. Bai, hemen gaude, elkarrekin, asko gara, milaka eta milaka, eta denok batera aritzeko gai garela erakusten ari gara. Jakin dezatela eragile guztiek, Espainiar eta Frantziar estatuen bereziki, hemen gaudela tinko eta gero eta gehiago izango garela Euskal Estatua lortu nahi dugunok. Oso ondo dakigu non dagoen iragana eta non etorkizuna. Inposaketak eta herrien eskubideen ukapena iragana dira. Etorkizuna erabaki librea eta herrien askatasuna dira. Horregatik, gu 21. mendeko euskal independentistok gure indarra biltzen eta antolatzen hasi gara. Gure proiektuaren alde gehiengo soziala metatzeko eta Euskal Herriak bere erabakitzeko eskubidea irabiltzeko aukera duenean, denon artean, gure herria zuzen-zuzenean independentziara eramateko. Guk ez dugu ezer inposatu nahi. Beste batzuk dira, espainiartasuna eta frantsestasuna inposatzen digutenak. Guk herriak erabakitzea nahi dugu. Aukera guztien artean, askatasun osoz. Eta espainiar eta frantziar nazionalistei galdera zuzena egiten diegu. ¿Estáis dispuestos a aceptar la libre decisión de la sociedad vasca, sea cual sea esta, incluyendo, claro está, la opción de la independencia? ¿Estáis pre a respetar la libre choix de la sociedad vasca? ¿Quel can soit le résultat? ¿Même s'il s'agit la indépendance? ¿Pres saudete? Goodbye. Gu prest gaude. Herriak erabakitzen duena onartzeko eta errespetatzeko prest gaude. Gure herriak independentziaren bidea hautatzeko eskubidea dauka. Bai, baina horrez gain independentzia behar du eta hor dago gakoa. Gaur mundu osoan herri batek, nazio batek bere bizi iraupena bermatzeko, bere nortasuna, hizkuntza, kultura, etorkin sozial eta ekonomikoa garatu eta sendotzeko aukera bakarra dauka. Estatu propioa. Ez dago alternatibarik. Izaten jarraitzeko estatua behar dugu. Eta hori horrela da. Hemen eta mundu osoan. Geure eskuetan dago aro politiko berri bat zabaltzeko aukera. Eta denok sinesten badugu gai garela, lortuko dugu. Anistasunak aberastu egiten gaitu. Eta hemen anistasuna dago. Indarrak bildu behar ditugu. Eta hemen indar bilketa dago.
Euskal Herriak behar duen energien uztarketa ez da laborategi baten egiten. Kalean baizik, pertsonen artean, herriz herri, egunez egun, eta gu hori egiten ari gara, eta egiten jarraituko dugu. Hau da bidea, hemen ez dago inor soberan. Denak gara ongi etorriak independentziaren aldeko auzolan erraldoi honetara. Milaka lagun artean guztio batera ematen diogu hasiera independentziaren aldeko olatu geldiezinaren sorrerari. Eta bihartik aurrera urraz berriak emango ditugu. Denon parte hartzea beharrezkoa dugu, sare erraldoia osatzeko, bastar guztietara iristeko, independentista guztiak elkar konektatzeko eta aman komunean lan egiteko. Nork bereari eutziz, batzen gaituena lehen itziz, lanean arizeko prez dagoen ororekin batera. Munduan euskal independentista bat dagoen tokiraino, araño helduko da sarea. Asko gara. Eta lan egiteko eta antolatzeko modua aurkitu beharko dugu denon artean. Mugimendu berri bat eraikitzen ari gara, sare zabal bat. Zuetariko bakoitzak badu zer egin, badu zer esan, badu zertan parte hartu. Aman komunean gauza handiak egiteko gai garela sinestu behar dugu. Etorkizuna geurea da, independentziara goaz! Gora munduko herria! Gora! Gora Euskal Herria! Gora! Gora Euskal Herria askatua! Gora!